Beti berdina gertatzen zait, hainbeste aukera eta ez dakize pasta hartu. Kokoduna, pistatxokin, zenekin hasi. Ai, ama, agian aurren azniakin dagego beltza. Ez dakit, keskakin nao. Hone itxura daga, ona. Ai, ama, batzutan aukera gehiagi ukitzia ez da ona izaten. Aia, zenekin hasiko naizen. Hone itxura garraka baino. Takit pa? Maria, zerrei helduko jo, esket dudakin nabil, ez dakit honekin, arekin, bestiakin, dana berlekua, baino... Txokolatea fijo. Txokolatea ziurru. Vale, hor una balde baten utziko dugu, ez da? Baina esket gaietak txokolateaka. Bueno. Mekatxela, marre harrein dugu. Ez dakit, igual biotxuri horiek. Biotxuri jakin? Biotza ondo beti eta txurilare bai, ez da? Bueno, eske honekin gertatzen zait, zurekin gertatzen zaiten berdina. Artista zea, musikera zea, pailazo izan zea, eta ez dakit zailua zerrekin hasi. Bueno, hasiko gara... sortzailetik. Sortzaileanaz. Vale, sortzailea zea, eta hori da, guantxe zure oinarria. Hori da. Ba horrekin ekingo dio, eta aldi berian ikusiko zue zer nolako koko pila ingo dugu. Adi laguna. Bueno, lagunak eta Maria Rivero, garatuko izuet pausuz pausun nundik noebiliko gean coconut bread edo koko pila iteko, ados? Bueno, ingo deuna da honekin bizkotxo bat. Bizkotxo bat iteko erabiliko dugu gari irina, armendolen irina, kokona, azukria, emendakau, esne, hautza eta legamia. Nahastuko ditugu eta gero bertara botako dugu. Kokosnia, arrautzak, gurina urtuta eta vainilan mamilla, vale? Oingo deu dena ondo nahastu, moldetxo baten sartuko deu, eta sartuko deu labian, 180 graduta, 25 minutu. Gero, ateratzen danean, ingo deu aberaztu. Nola aberaztuko deu? Ingo deu hemen jarabetxo bat koko zaporekin, ingo deula azukre eta ura nahastu, gio botako jau koko esnia, baita ere botako deu azukre gehiago, eta ateratzen deu nian labetik, mejunke hori botako jau, batana meloso laga, eta goxo-goxua gelditzeko gure opilau. Vale. Eta hori gutxi balitz, ingo ditugu pare bat gauza lagungarri bezala. Bat, ingo deu, tofetxo bat, gero arrotu ingo deuna, tofeiteko ingo deu, azukria karamelizatu lapikuan, gero esne gaina botako deu, eta horrek gorputza hartzeko, ingo deuna da, uretatik pasako ditugu gelatinatxo hauek, bertara botako deu, eta nasketa hori bai utzi behar dugu ondo ostutzen. Behin hotza da honean, arrotu ingo deu, pixka gorputza eman, eta lagungarri jartzeko pastelan onduan. Eta hordakau bananare bai, eta ingo deuna da, garbitu, mamillatea, laukitxotanin, azukretan karamelizatu, eta ordun beste lagungarri bat izango da. Eukiko opiltxuak, pixkat, tofe pixkat, eta fruta pixkat. Eta gio, menta horrilla, bausaila eta kolore mateko. Ados? Ados. Zukalden zemuz moldatzea? Ia. Hain beste gauzein da gero zukalden, eman berdi jo. Ez dakar demorarik. Ez dakar demorarik. Nekatxe. Hortako gaudegu. Eman, agindu zuzenak, nik ingo ditut. Agindu zuzenak, lasai. Erraz ingo dugu, behitu. Ningotena da, tofe jarriko hendik martxan, jungo nahi zau egiten, eta zu opila egiten jarriko zea, bale? Dana moreatuko dugu. Hauek alde honta, eta bestiak bestaldea. Eta ikusiko zu, errex iten da, Da, ore bat oso errex iten dana. Aurrena esan duen bezala, lehorra dandana nahaztu, boltxo batea sartuko deu, pixatuta da kasu dana, eta behin nahaztuta da honean, urrengo zagaia botatzen jungo gea, bale? Ingotena da gurina, boltxo baten jarri, eta mikroinian urtu ingo dugu. Urtuta errexago naztuko alako, bale? Bueno, eta gero, zer gine esan dugu hasiko gaina? Hainbeste gauzatatean, sortzailia dala, sorgina orduan pixkate bai, ez da? Sorgina kala dia eta sortzaileak dia. Bueno, egina eta sorgina, no? Sorgina kala dia, no? Eta zure iningo zu, ez gutxi. Bai. Bueno, esan behar nizuna, bakit guain zaudela esku artean best deitzen dan proiektu batekin, ez da? Bai, hori da. Zertan datza zehazkita zer da? Bueno, best da, Bizkaiko emakume sortzaien topaketa.
baita. Ados. Iaz aurreneko egin genuen, aurten bigarren edizioa da. Ados. Bai, hau egiten dugu zelako kulturideia kooperatibatik, sortu genuen kooperatiba bat oin dela urte bete, Vale. eta Bizkaiko Foru Aldundiaren babesakin. Orduan, bueno, Bizkaiko emakume sortzaileak batzen gara, bertan partekatzen ditugu hainbat hausnarketa, eta gero baita ere ondo pasatzen dugu. Orduan, goizean hitza, arratzaldean ekintza. Ona. Eta urten izango da urriaren 21 Bilbon Euskalduna Bihar jauregian. bertan, ez da, ja, txitxarreko dantzan eukiko dituzu, ez da? Hori, ez dakit ez da segunetan bizina zen, baina bihar da. Bihar bertan, Bai, ze ona. bai. Bueno, eta zesan bihar nizun, zer ikusiko dugu biharran, ze irrengo da? Ba, bueno, esan bezala goizean hitza, hau da, maingurak egongo dira, eta Bai. gero gor kafe moduko bat dinamizatua, eta bertan, pues, hausnarketa ezberdinak partekatu gehitugu emakume ezberdinak, jatorri ezberdinetakoak, bueno, sortzaile oso ezberdinak, baina mankomunean jarriz, bueno, hainbat kontu, ikusteko nora joan behar garen. Osa, helburua da, guk geu batzea hitz egitea eta saretzea, eta jakin, bueno, ze behar dugun, nora joan behar gara. Vale. Eta adibide bat jartzegatik, adibidez, arlo bat, Ba, adibidez, oso ohikoa da iruzurgilaren sindromea. Hau, inkluso mainguruak antolatzerakoan konturatzen gara, beitzen dugunean norbait, beti izaten duela, baina ni, eta zeri buruz itengot nik, Jesus, zu dakazu kristoni bilbide, ez? Orduan, aitortza hori gure buruai egitea asko kostatzen zaigu. Orduan, adibidez, gai hori jorratuko da, ez? Osa, noiz izendatzen dugu gure burua sortzaile. Vale. Ze beti gaude, ni naiz musikaria, baina pizka bat, baina, lako gauzekin, ez? Ostakit, hasi behar nazen honekin, zuk esan? Oso ondo, bai, hori da, horrena lehorra da ondena bota, eta dena pixkan astu. Vale, ongi. Vale, eta listo, eta behitu, nik hemendik kenduko izutena, koko hautza pixkat. Vale. Gio, koko esne honekin batea botako jogulako gainetikan. Pixka kenduko izut, ez da ezer gertatuko eta. Ondo. Eta orduan, zenbat jende Euskalduna jaurigen bihar, zenbat jende topatuko, zenbat? Bueno, iazan, batez ere mainguruetan jende asko egontzan, baino ez bakarrik egontzana. Gero, streaming bidez ere ikusteko aukera dakagu, best.eus egunean. Vale. Orduan, karo, parte hartze askoz handiagoa da. Eta inkluso gero bideo hori urtean zehar geratzen da horre webgunean, eta jende askok ikusten du. Orduan, iazko esperientziatik, espero dugu aurten are handiagoa egitea sare hori. Eta oso unkigarria da baita ere, asko unkitzen gara. Sortzaio garenok, olako zeo zer antolatzea eta ikustea zenolako erantzuna dakan eta zenolako... Eta jendeak egitartzen duela erantzunkizun hori, ez da? Baina jendea emozionatzen da, negara egiten du, aserretzen da, oso interesgarria da, benetan, sortzen dian sinergiak eta esperientziak, bai. Eta gero, arratsaldean noski, sormen esparru ezberdinetako sortzaileak ikusteko aukera izango dugu. Egongo da Lorelei Green, egongo dira Iolde eta Ibai Beristain, egongo da Adriana Bilbao, da dantzaria, eta gero, egongo da saio oso interesantea da aurreneko egiten dana, eta da Bertso Potorren. Nola? Bertso Potorren. Potorren, ni ez dakit ondo entzundaten, ondo Bai, ondo entzundaten. Bertsoak eta bakarrizketak. Vale. Izango da estrenaldia, sortu dugu espreski honetarako, eta hau oso divertigarri izango da. Bai. Eta jakin alda zenek emango egin emanaldi hori, ozein zutarten egon gozea baita ere? Ez ni, egongo nahi zuzentzen, nik proiektu hau zuzentzen dut. Iaz egon nintzen mainguru baten musikari bezala, baina aurten bakarrik egongo naiz atzeko partean. Nahiko lan badakazula, ez da? Bai, hori da. Hor egongo da Anelindane, hori da. Anelindane, Oiana Bartra, Raquel Torres, en fin, dia 8 emakume, eta, horaterako diren hainbat kontu. Interesantea, bai. Zerutatik izango da, nola eskuratu berdia sarrerak, oan bertan egongo dia eskuragai, edo nola dijo historia? Bai, izen ematea egon da gure webgunean, best.eus webgunean, eta azkenengo momentuan norbait animatzen bada, aukera daka, oraindik izena emoteko. Eta, hoxe, doakoa da, eta hoxe, egongo da goizean, goizeko partera puntatu alzara, edo arratsaldekora, edo danara. Ez da hor mugarik. Norbait albat Gure aldetikan, bakizu argina otarra jateko zer dago, egun hortan zoze topatuko aldeo. Bota arrautzaia, nagozi bota arrautzak eta esnia eta jun azten, bai. Ze ekimen polita eta biharrezkoa, ez da? Bai, oso beharrezkoa, bai. Bueno, eta badakit gero, urtero ere, nomoitzen dezuela emakumen bat, ez da? Bai, hori da. Aurten zein izango da omendua? Bitu, iaz Maurizio Aldeiturraga izan zen, Severio Estarra, eta aurten Eulalia baitua izango dugu. Bilboko argazkilaria. Argazkilari haunditia, Oso handia, bai.
Iepa, hor, urtu zaigu, hau. Bueno, kontatu jendiai zein izan da neuraria eta ze gauza eharrakin zitun gudano batikan. Bera izan zen argazkilaria, esango nuke lehengo argazkilaria emakumea izan zana. Bere obra hor dau, badago okerez banabil, oraintxe momentu honetan justo ez dakit, baina Euskararen Museoan egon da bere erakusketa bat, eta argazki izugarriak egin ditu. Eta Eulaliaren garaian, eta lehen Mauriziarekin gertatzen zen bezala, lehen sortzaile izatea eta emakume izatea zen bat erreza. Orduan uste dugu oso garrantzitsua dela, bere izena bera eta egin duen lana, batez ere egin duen lana, erdigunean jarri eta erakutsi eta erreferenteak bilatu, gure asmoa hori da, erreferenteak bilatu. Belaunaldi berriek erreferenteak eukiteko. Eta omenaldi hortan, zer erakutsiko dauz, nola omenduko zaio beha zehazki? Adibidez kartela, badago sortua kolas batekin eta bere argazkia dago, gero lekutxo berezi bat eukiko du bihar Euskaldunan bertan, bideotxo berezi bat ere eukiko du, eta nolabait, errepikatuz, bere izen errepikatuz eta egin duen lan hori erakutsiz. Eta bea, hain argazkilari ona, baina zertan ibiltzen zen argazki, zer deiateatzen ziren argazkila? Eguneroko kontuei batez ere, horre bere lana ikusten baldin bauzue ikusiko dituzue hainbat argazki, pertsona ez daitu gustatzen itzago, baina normalei, eguneroko lanei, eguneroko pertsonei ateratzen ziren argazkia, eta modu oso berezia zeukan hori argazkiak egiteko, batez ere zeuskan medioekin, eta batez ere, hori ez, supongo, euki zituen zailtasunekin. Garai horietan ez da? Eta nola intzan bera hain argazkilari ona garai hortan etzala hain erresa, ez da? Ikasketa horiek itia, o nundik noebitzia, ez dakit? Ez dakit bereziki, esporrezki zelan egin zuen, baina imaginatu nahi dut, emakume guztiak bezala, pasioagatik, ez? Azkenean hor, batzutan ezin dozu gelditu, gustatzen zaizun hori, naiz. Eta igual gizarteak ezan hori ez da zure lekua, batzutan badau jende asko, jende gutxi, jende asko ez, jende gutxi, benetan indartsua dana, eta bere bizi zituen gara horiek kontutan izan da, seguro aurrera egin zuela, naiz eta beste guztiek esan ez, esan bezala Maurizia bezala, ez, berak bere burua animatzen zuen, ez denatokietan zegoenean, ez apo Maurizia esaten zuen, ez, hori bada seinale bat, bere burua animatu behar zuen, eta hori bada, orduan... Hori da, etzula gehiagik jasotzen hortikan, ez da? Segurazki ez. Orduan, ez da bakarrik Maurizia, ez da bakarrik Eulalia, da, nolabait, erreferenteak bilatu, belaunaldi berriek, ezagutzeko, esan behitu egon dira, badaude, egon dira eta egongo dira, zebestela zinezkoa da aurrera egitea. Ze ona. Hau ikusi zu, esne gaina botatela bizatitan, zeatik baten botatzen badeu, gainezka itegula. Eta gero, kontu zibili bergea, eta guelta kaibiliko gea, karamelo guztia urtu arte, urtuko zaio, eta urtutzen danian karamelua, ordun bai, botako diola gelatinatxo hauek, bale? Eta hor, falta zaigun bakarra da, botako jo, hemen, bakizu honen nola ukitzen kabiarra deitzen zaiola. Bai, barruko hori ez. Barruko perla txiki hauek ukitzen du, diala vainillan hasiak, eta oso zapore hona ematen dute, eta ingo diona da, hori bota, bizkotxoi, hori bakarri falta zaigu. Hau alde batetikan, beste aldia ere bai arrabatuko jot, eta hauek garesti izaten dira, baino honek geho kremak iteko tare bai, guandikan zapore mordo badaka, Hau ez bota, horre eman meneo behar bat, zeu zaila betuko isua dakan, Ezin obia. Amorratuan naiz ni, horregin. Eta ingo deuna da, vuelta eta vuelta, vale? Hori, ontxiontara botako deu, dena hola, meneotxo bat eman hola, bildurri gabe, hartuko deu mingaina, dana ondo harrapatzeko, bertan sartu eta esan dakua, 25 minutu egun dalaro gira, listu engoa. Hombre, geho segun, zuen poteit, iztu balin bado, altu balin bada, borobila balin bada, gehiot hartatzeu. Jun bertxate palillotxo batekin sartzen, eta lehorra teatzen hanian, kanpora. Vale. Igual, zure lana, bai. Hau, ezin hobe. Hau, harriko iteko lagako dugu hemen erraskan. Vale. Haure, esan duguna mingainakin ondo pasako jo. Dena ondo harrapatzeko. Eta, bagoaz, labera. Bueno, hau listo. Eta, badakau barruan. Venga, segi barruan. Oso ondo. Bueno, eta zu, Maria, hainbeste gauza horien artean, bermuta eate aldezu, bermuzalia baltzea, Bueno, bat bakarra. Bat bakarra hori da. Noizean behin, bai. Noizean behin, nire, bai, ez nahi oso salia, baina noiz behinkako gauzak ondo sartzen dira. Eta gaur jungo gara leku batea, ikusiko zu bermut ezberdin mordobazka, eta gainea
bermu bakoitza, zeozer bereziakin ateratzeu. Oazen ikustea. Kaixo Joseba, Getxon gauz, Algortan, Amestikalean, Monika eta Emiliano gera, eta gaur, La Barmuteka aurkeztuko dizuegu. Beno, La Barmuteka, zaboldu zan 2019ko maiatzean, proiektu honen atzean dago Monika Ortega Fernandez, bera da lokal honen ugazaba. Monikak egin zuena zeozer desberdina. Orduan berak espezializatzen egiten da bermutan, artisau bermutean eta produktu gourmeteetan. Hemen arditzak zuen bermutak, artisauak dira guztiak, etxekoiak. Sekretua da nola egiten den eta non egiten den eta zein dira osagaiak eta espreski berarentzat egindakoak dira. Eta, bueno, Alemaniatik etorritako esneontxietan gordetzen da, eta txorrotega zerbitzen da. Bermutaz aparte, dazka dezakezun jakiak, goi mailako jakiak dira, gourmeteak, orduan barbateko atuna dago, kantoriko atxoa berezia, eta izugarrizko gazta. Asturiasen egiten den gaztendigi etxeko eta oso txikitsu batean, El Cabriteiro, deitzen dena, izan ere, bera itxitxa El Cabriteiro deitzen zan. Orduan, hauntza eta ardi esne gordinarekin egindako gazta oso berezia da. Izan ere, 2017an eta 2016an bigarren postua lortu zuen World Cheese Awards lehiaketa ospetsuan, baina 2022an urrezko domina lortu zuen. Bueno, lokan honetan bebai, musika berezia entzuten da, normalki goizeza jazza entzun dezakezu, eta arratsaldez funky, indie, eta larogi tamar amarkadetako musika. Eta horrez gain dekorazioa bebai berezia da. Bintaz, bere aitzitxe eta monako gauza zornaturik dagoen lokala da. Orduan etxean zagozen moduan sentitzen zara. Monikaren historia, jakin ostian, aurkeztu nahiz dizkizuet Monikaren produktorik ospetsuenak beren bermutak. Monikak, bere maitasun osoz, prestatu digu hementxo bodegoitxo polit bat, daukan 5 motatako bermuta, eta bakoitzak bere platertxo pintxoarekin ustartzen dena. Lehen abiziz, aurkeztuko dizuegu, bermut txuria semiseko deitzen dena, eta bermut hau, austartzen da, Monikak egiten duen etxeko ensaladilla oso gozoarekin. Bermut txuri honek, sarrera oso leuna deko ahots zabaian. Bigarren bermuta, da mangokua, eta badeko nolabaiteko pikante, saboria, orduan austartzen da bermutarekin egositako txorizoagaz, baina bebai eta batez be, kurrizekin egindako patata erreak, eta hau da Monikaren keinua edo omenaldia indiari. Izan ere berak, antzegon zan lan egiten, Vicente Ferraren idazkari nagusin bezala. Hirugarren bermut, da nasketa bat, txuria eta gorrien artean. Nik deitu egin dit atletik, gora atletik, haupa reala, gora alabez eta osasuna bebaiz, da, guztio gara euskaldunak. Eta bermut hau ustartzen da barbateko izugarrizko atun gorriarekin, keturik dagoen atuna, eta jartzen da bebai gatikako tomate baten goian. Hurrengo bermuta, laraia eta kanelaskua da, eta hau ustartzen da, eskontzen da, geure kantauriko izugarrizko antxoa XXL-arekin. Eta bukatzeko, badaukago hemen, bermut ohikoena, tradizionala, eta hau ustartzen da, Monikaren familiak Asturiasen egiten duen gazta oso berezi eta famatuarekin, El Cabriteiro. Beno Joseba, hemen geratzen gara izugarrizko gaztau eta bermuta daztatzen, eta badakizuen, La Bermutekan Monika zuen zain egongo dela. Topa! Agur!
Ai, ama, Monika eta Emiliano. Leno bat esan dugu horrega, junta igual bi harture bai, Sei txura eta ze ondo kudeak eta hori, ez da, honekin, bestia honekin, da nola bermuak oitzan daka bere ikutua, eta gila esan, hemen emateu bermu eta bat dakaula, ez da? Gorria eta txurilla, eta ikusi zu esen badauden, eta gaina danak artisagoak eta itxure harrakin. Gogoken geratu geha, pasatuko beharko deu. Besarka da hondi bat, eta gurian jarraituko deu. Hemen honaiz ni bira eta bira. Garrantzitsua da hemen bira eta bira biltzia, bakeatzi zaion karamelo puxketa horiek, bai, ondo urtutzeko, eta gero zehatikan, gainezka eziteko, eta hola izia sartzen dio pixkat, eta jetxiten da. Guain, ja, karamelo guztia urtu zaigula, guain ingo dutena da, gelatina urakendu, berta bota, eta boltxo baten utzi, ostu arte, gero arrotzeko. Bale, bi gauza prestatu behar ditugu. Bat, nasketatxo prestatu behar dugu, labetik ateatzen deunian bizkotxo, hoi gainetik botatzeko, eta nanakin inbiar ditugu laukitxuak. Zemuz moldatuko zean nanai garbitzen? Bueno, ia istripurik ez dauen. Bai, nazuni puxketa bat ateatzia eta gero hori laukitxotan iten jote zea? Bai, ingo tolan eta ez, eta gero kendu azala eta listo. Hori da, orduan kudeatuko zu, ez da? Bestela zuk zuzendu, Venga, oso ondo, zula zai. Ez bota gehiagi zagarrontzira, eta ondo ez da erresa, askotan azala honek entzia eta beti hor begitxo gelditzen dira eta hori, baina bueno. Moldatuko gea. Bueno, eta hemen txe, izan detena da, inbertela hau hartu, eta berta bota. Bueno, eta Maria, konta iguzu, diskakin adibidez, diskara ingo deus salto. Bai. Guantxe plazaratu berri dezu, ez da? Bueno, azaroaren 3an aurkeztuko dut, Seberion, eta, bueno, nire bakarkako bigarren lan luzea, baino nire diskografian 12garrena. Osea, bakarkako bigarrena. Bai, bakarkako bigarrena. Osea, 10 rintzen ditun, eta guen bakarra beste 10 bilazoaz, ono da joa, Ez dut uste, guan digazte zaude, bueno. Bueno, bai, baino ez pentsa, gero eta gehiago kostatzen zait, batzutan pentsatzen dut, igual ez daukat kanturik, igual ja ezin dut asmatu gehiago, baino ez. Guk errezetakin berdina pentsatzen dut, baino ez dia bukatzen. Ez dia bukatzen, ja. Amai ezina dia errezetak eta kantuak nizaten dut, azkenian. Dauden, osagaiak berdinak, eta doinu, nola da? Do, re, la, nola ditzen dira. Bai, akordeak. Akordeak bai berdina, baina akordeak nazten, alda lortu infinito, ala da. Bueno, eta ze topatuko dugu azkenengo diska hontan? Bueno, beti esaten dugu, musikari. Hau berezia da, bai, claro. Berezia da, nire kasuan 2 urte tardiko paroia egin dudalako, ume bat izan dudalako, besteak beste, gero COVID aukinun eta... Neskatxa mutiltxo nola izan daka izena? Lier, deitzen da. Oso ondo. Eta, hor paroi bat egin nuen, eta ganera, hautsoketan arazo bat aukinun, COVID aukinun, da gero, nodu batzuk, urte bete egon naso hor, errekuperatzen. Orduan, berezia da, berriz ere, bultatzen naizelaren sentsazio horiak. Atez naz, Juan, baino, sentsazioa bada... Kampo nibili zela. Bai, kampo nibili zela. Vale. Eta, musika oso lasaia, ia zan. Lehendabiziko diska bakarkako hortatik anonea aldaketa asko topatuko deu, edo... Bai, oso lasaia da, oso... Nik uste dala hori, behitu bermut batekin hartzeko hor, eserita, lasai asko. Eta gaiak oso ezberdinak dira, azkenean, meteorito bat erori da nire bizitzan, eta ni neu asko aldatu naz. Bueno, danok aldatzen gara, eta eskerrak aldatzen gara, Bai, eskerrak, gotxe esan dezu. Normalien okerre aldatzen gara. Batzutan ez dakizu. Baina aldatu egiten gara, ez? Eta hori da bizirik gaudela, hori ona da. Orduan, berezian itzako, nola baite, egin dut nahi izan dudana, baina nahi izan dudana. Pentsatu barik, ez dakit zer egin behar dut, edo ez dakit nora iritsi behar naiz, ez? Espektatibarik gabe. Gaina bakarri bada izmen, beti arrazoia zenukan, ez da? Hori da, bai. Ez pentsa, nire buruarekin borroketan nabilaskotan, bai. Orduan, oso pozik emaitzarekin, eta oso gogotxu, bai, zuzenekotara eramateko gila zen, bai. Vale. Eta, ze izango, orduan, zuretzako diskari berezine izangoa? Beti esaten dugu, ez? Azkena denez, berezienaz, konektatuta gaude. Horrekin, baina bai, niretzat bereziki buelta eta estenatoketara bueltatzea berezia da eta beharrezkoa. Lotuta baldakazu lehendabiziko estenatokia zeholtzetara ioko zean, ondundik noebliko zean. Edo guendikan ezin da kontatu. Bai, aurkezpen bira badago, eta hori, lehenengo kontzertua izango da Seberion azaroaren 3an, jaialdi baten, gure kooperatibatik ere antolatzen dugula, Seberioko. Eta bertan egongo naiz, Green Valley, Basatititiak eta Women Soldiers taldeekin batera. Eta, oso gogotxo. Jaialdi hori izango, jaialdi musikala edo gauza gehiago topatuko ditugu? Gauza gehiago, bai. Kilometro zeroren zerarekin, egongo dira, mainguruak, egongo da dantza, egongo dira bertsoak, egongo da soka, egongo da jatekoa noski. Eta, da, azaroak 3, 4 eta 5, Seberion,
Eta, bueno, oso interesgarria, eta, bueno, erronka oso potol badakago esku artean. Ona, etxate gelditzen, Bai, ez, hau lakitxoetan esan diazu? Bai, betu, nite joten da, betu, bihotza nahiko gorra izatu, hoi gu pastelero gu jaten gendu, nolik hola, miaskatzeko bezala izatea. Ordu, enten diot hola isa bat, hau iten diot, eta hau pixkaken dute jau, gogor puntxu hori. Goxo dia, hola jateko, baina egia esan, pixka karamelizatzeko horiek ez dia bigunduko, oso fibratxua da bigotza, ikusten dezu hemen? Bai. Baina oso goxua da gehola, jan, ibiltzeko. Guk rotxeta mordoa eta atate genituen jatetxean, da bihotzoiak endute genituen, baina gero pertsonala jate genituen da horri ez teginak paletioak ina horretatzea. Ona da. Txiko etemendik, igual baspada, ez? Ez bota, hori untxintzan jo, baina lehenuak gutzako data. Bueno, hemen txemejun jereiten nahi geha, eta ondo urtutze zaiten nian, goia bautako koko esnia eta koko raiatua. Hemen txedak eta azukre eta urak. Bale, eta hori bai piztuko hemen, ja azukre karamelizatzen hasiko geha, anana botatzeko bertara. Bale, piztu bat, bi, eta martxa emango dio. Eta horrea azukre botakoet. Bale, eta gero oso. Nikola moztuko dut orduan? Bai, laukitxuakin, oso ondo, ezin jo, be. Azukre pixka botako jo. Azukre hori ez erretzeko urtan eta botako jote bai. Vale. Eta bertara botako ditugu piña pusketak. Vale. Bizkotxuaren martxan dakau. Betu nola zidan goraka, Azkarririk eta itxikot, arrapatu, Betu, nola ikon goraka. Bai, joa txirrikitxarraka, pixka gehiago behar du, eta gero pixka epeltzen utziko dugu, mehun botatzeko. Eta diskan izena, nola izena du diskak? Dituko da lerro paraleloak. Lerro paraleloak. Vale, eta zergatikan horrela? Bueno, aurreko diskoa zan parentesiak. Orduan, orain honetan dinamika horretan jarraitzen dut, eta lerro paraleloak. Vale. Bueno, oso poetiko iruditzen zait, lerro paraleloen kontua, zeda beti distantzia berean mantentzen dira bizitza osoan, baina inoiz ez dira gurutzatzen, ez? Eta hori, aplikatuta pertsonei, oso poetikoa izan daitek, ez? Bai pertsonekin, bai egoerekin, bai zaletasunekin, eta nik uste baitu dala lerro paralelo nahiko txo, zorionez. Zenbat abesti topatuko ditugu bertan? Zazpi abesti. Bai. Vale. Hor, bueno, diskoa egiteko... Paraleloak izango dira, edo juntatuko dira abesti horiek? Paraleloak izango dira, bai. Diskoa egiteko, bueno, zorionez hori. Bota honean ebasunean japusketa, bai. Eusko Jaurlaritzaren beka jaso nuen baita ere, eta horrek lagundu zian pilo bat, prozesuan. Bai, holako gauzak aurrera eramateko beti laguntzak ondo tortzen dira. Bai. Bestela patekatik jarri berri izaten dira, eta ez dakit noiz etortzen dira bueltan, ez da? Hori da. Hala da. Egia esan artisten mundua zaila da, ez da? Zaila da kasue. Bai, ez da egoera ona, euskal kulturan are gehiago, herri txikia da, eta bueno, gauzak asko... Gaina mateu arrakazta dakanak, dana eramateula eta gero bestianak atzetik joazela, ez da? Baina hori bizitzan bezala, ez? Iruk eramaten dute 180, eta gero, bueno, sormena eta euskara sotzaia asko daude, egia esan gauza asko. Mordo bat, hemen dikan pasatzen zeaten mordo bat, eta egia esan ikaragarria da. Bai, egoera ez da erreza, plaza gutxi daude, eta ganera gero plaza dagoenean publikoa bermatxa eroso zaila da. Orduan interes hori falta da, jendearen interesa, nik uste. Bai, askotan gauzei botatzen jo kulpa nik hori bezala esate, zaborra eta lurrian da honien da besti, eta jende, hemen errua, herritarrana izatea askotan, ez da? Goitxikan lagundu behar da, dudik gabe, eta laguntzakin gauzak errexo guten dira, baina indarra nun dago? Bai, herrian da. Herrian, azkenian, eskuntzan. Ez formalean, eskuntza formalean, leku guztietan, kultura beharrezkoa da, ezinbestekoa da. Bueno, zein izan den gure kultura ezagutza, baina baita ere, sortzaile berriak topatzea. Sormena da, azkea hori behar da. Ez gelditu aurreko garaietan edo lekuatan, ez da? Eta hori bermatzeko, behar da interesa, behar da kuriosidadea, behar da, bueno, behar dia gauzazko, bai. Eta hortako zaudetezuak, ez da? Zaiatzen gara. Bueno, mingaina honekin hobeto errapatzeten, dana bera botatzeko. Ez da, ondo sartzen mingaina, baina neria sartu berkoet. Ez, honekin moldatu behar naizela. Bale, hau listo. Hau eke, ingo deuna da, zua jetxi pixkat, fruta ondo mardultzeko eta ondo karamelizatzeko, bestela kanpotikan karamelingo eta guendikan gogorra gatuko zizutan. Nahi dut bai, ez marmelada bezala, baina xamurra gelditzia barrutikan, bale? Zua jetxiko deu, hemen hola, voltatxo bat edo emango ziomen azukre, koko esne eta koko raiatu honei, eta ingo deuna da bitartean beste bideotxo bat ikustea, beste reportai bat. Eta zehazki jungo gea, oinatiraino, txokolateixa proiektua, eta ikusiko zu ere bai, ze gauza txukuna. Oazen bertara, oan txegatoz, bizkotxokin kanpuan, eta hau dana bukatzea.
Kaixo, Amaia naiz, txokolate isakua, eta ongitorri Joseba, Oñatira, Bila txokolaterara. Bueno, etorri zarai Oñatiko txokolateren interpretazio zentrora. Zatik da Oñati Bila txokolatera. Txokolate isa pilia ondialako. 1588an ahi hausan kakaua, sakutan, Oñatira, medikuntzako fakultadera. Eta medikuntzan erabilkezan kakaotan kamuflaik esan, botikia mozorrotuik esan, eta ikesan pastillak. Honen harima 2014an sortu zen, esa asketako gure sustarrak, Oñati erran sustarrak. Bueno, zer ikendu txokolate izan? Kakaua balorian jarri. Nundi dator kakaua? Kakauaren prozesua. Eta gero, azken aldixan, gabiz bebaita asko jarten balorian, ze elikadura, ze kontzumo dakun txokolatiena. Txokolatia jaten duen, kakaua jaten duen, azukarra jaten duen, zer dauen horren atzian. Tertulixak, iken du, kontuak, ipuinak, zentzu datozona, datoz turistak, Euskal Herrikuak, Euskal Herritik kanpokuak, eta orduak emuten du pertsonalizauta egiteko bizita horrek eta tertulixa horrek. Eta esperientzia bat bizitera gatoz, zati kakaua zer da? Da despentza emozional bat, da jan emozional bat, ez? Jakin bihu, nundi datorren kakaua. Kakaua iken da Ekuadorrian, linea honetan. Eta jatorrixea dako Venezuela, Orinoco, Amazonas, eta fanzan lekuz mubitzen. Gero Afrikara, eta Afrikatik, gero Asia eta Ozeania aldera. Kakauan landaria dako kuriosidade batzuk. Frutua urteten da enborrian. Eta eiken danian kolore berezi eta heldutasunera, orduan hasten dira jasoten. Urrengo pausua zen ja, zabaldu. Eta da fruta bat oso gozua, gelatinosua, mukosua, baina barruan dako azurtxo bat. Orduan iken dana da, frutu hau ustu, eta jartzen da platano ostoakin tapauta fermentazioan. Zertan bihurtzen da, hasi honetan. Eta hau lehenengo iken dana da, xigortu. Behin hau tostau ondoren, azalak entzen du. Eta azalak kendu ostian, ikesan, errotara sartu. Errota horretan urteten dauen masa hori prentzara doia. Prentza hau iken da, eta prentzan urteten dau zumo batek. Hori da, manteka, kakao. Eta prentzan geraketan dana, da kakao desgrasaua. Grasa bariko kakaoa, altxorra. Aberatza, magnesio, triptofano, oligoelementu pila bak dakon, sustantzia interesante asko dakon osagaia kakaoana. Orduan, ja, osagai dana dakunian, azten gara, pentsaiken ze txokolate mota guru nikia. Orduan, gu gauzo juta, azukarra protagonista dian txokolatetara. Txokolate zurixa. Izena jartno txokolatia dela. Emute xau buelta, eta dako 3 osagai. Dako azukarra, mantekia, eta zer dau? Esne hautza. Eta honek gozotu eben asko, eta txokolate tabletir imunotzan, beste ezaugarri batzuk proteina. Eta era batera tabletapein gozian merketu, zati ja beste osagai bat sartzen du. Goiaz, beste txokolate batzutara, txokolatia adibidez kakao duna. Eta fijau bigaraia porzentajetan. Txokolate beltzak, ekiko hemen, azukarra, kakaoa, eta mantekia oso gutxi. Oinfango gara esneduna aztertzera. Esneduna dako azukarra, dako esnia, dako kakaoa, agertzen da osagai interesantia, eta dako mantekia. Eta bukaketako, baia txokolate interesantiak, ez da, 75, 80 gorakuak, emuten du buelta, eta ikusten du, dakola azukarra, mantekia berdin, eta ja protagonismoa emute xau kakaoari. Txokolate mikatzak dira, baina oiketan fanbigara, gure despentsatan, 75, 80, 85, horrek izan bidadia, oero, anima ikendotzuet, horreitara joeria eukitzen, ez da?
kakaoaren bidaia ikusi ondoren eta sentidu ondoren, hemen txedaku dentatxo bat. Txokolatia saltzen du, kakaoa protagonista dan produktu desberdinak, etorri txokolate isara, oinatira. Eskerrik asko, agur! Aupa, Amaia, zeleku txukuna, eta gehiago esan, nondikan datorren gure txokolatia, nola ite zuten lana, eta nola aldatu dan dana, Baina, hor, oinarria, eta Amaia, zu, Mariakin elkartzeko zaude, saltza guztitan sartzen zeate, ez da? Bai. Eta gustu askokin gaina, eta ze hori zuri entzutia, bakizu erreportaiakin, honea etorri zea, eta hemen niongo gea, beso zabalik, nahi zunian berriro etortzeko. Eta gurean jarraituko dugu, hemen txedakauna dea. Hau, bizkotxo inberdeu moztu, bertan jarri, eta honekin moskortu, ez? Baina, zeatikan alkoholik ez daka, baina bai goxatu. Eta hemen dakau, indeun tofetxua, dakala hemen azukre, esne gaina, eta sartu jo gelatina pixka. Ingo deuna da, zuk ingo zuna da, hau arrotu, bale? Hor dakazu irabiatzeko, sartu barruan, eta hori arrotu arte. Hau indezu basuan jarri, ez erretzeko, guain emango jo bai txitxa pixka gehiago, 1, 2, eta 3, eta energia pixka emango jo karamelizatzeko kanpotik. Eta esan bezala hemen sartuko deu, hau goxatzea, bale? Sekulako usai goxua daka, bizkotxonek, oso goxua. Bueno, eta zuk indezure bai antzeslana itxaso paiakin ez da? Bai. Itxaso hemen egontzane, bai gurekin. Bezarka da hondi bat hemendikan. Bai, itxaso eta biok emakumeak antzeslana, aurkeztu ingo dugu, azaroaren 26an, Getxon, musike barrin, eta bueno, oso pozik, olatz beho bide zuzendari dakago baita ere, eta urduria, baino gogotzu baita ere antzeslana aurkezteko. Eta zertan datza, zer topatuko deu antzeslanian? Bueno, antzeslana da emakume sortzaion lanen McDonaldizazioa. McDonaldizazioa. A ber, zer da hori? Logoa eta kartela bera, bada McDonaldsen logoa, buelta ematen badiozu logoa dira bititi. Orduan emakumeak gara, emakumeak. Eta bueno, gaude bulego baten, eta egiten duguna da pak bereziak saldu, martxoaren 8irako, eta bueno, da satira musikala, egiten diogu kritika, bueno, hausnartzeko tartea hartzen dozu ikusten baldin bagoz antzerlana, akupoari buruz, eta bueno, hainbat gure esperientzietatik abiatuta, baina beti humoretik. Ze ona. Eta zenbat jende zaude estenatokian. Bueno, itxaso eta biok. Itxaso eta biok zaudete? Bai, sortu genuen gidoia itxaso eta biok. Egia esan nahikoa, egia esan, Bai. Bueno, a ber, lantaldea handiagoa da, azkenean hori olatzi bebie zuzendari dakagu, Atekiz teatrekoekin girugu eszenografia, dakagu hor gorka baita ere ekoizpen zuzendari izan, eta Judit dala gure teknikaria, eta bueno, argiztapena, eta hori guztia, orduan, bueno, lantalde handiagoa da, baina holtzan, estenan... Zue bilok zaudete. Itxaso eta biok. Ze ona. Bai. Eta bueno, zu pixka saltzeko antzerlana, zergatik junbiarri antzerlana ikustea, zez? A ber, nik uste barra egitea oso sanoa dela, eta hori da noi gustatzen zaigula. Gainera, bueno, barra egiten duzu, baina gero etzera hausnarketa batzuk ere ematen dituzu, orduan hori ere, niri oso interesantea iruditzen zait, ez? Juten zarenean, obra bat ikustera edo pelikula bat ikusten desunean, edo kanta bat entzuten desunean, eta zer pentsatu ematen dizunean hori oso positiboa da, eta antzerlan honek badauka hori. Badauka barra egiteko tartea eta badauka hausnartzeko... Eta martxan jartzeizu burua orduan, ez da? Bai, gero juten zara pentsatzen, bai, agian hau, ez? Bueno, ez dakit, hausnartzeko ematen du, eta, bueno... Garrantzitsua, holako gauzak egia esan, jendiai pentsatu arazten diona, eta... Bai. Onda, bueno, hemen, ez bandet hau martxan jarriko etela, eta uste testetela jarri. Eta Maria, nondik noa ibiliko zeatean antzeslan honekin? Bueno, Getxon hasten da bira, gero Abadiño nengo gara, Laudio nengo gara, bueno, hor gabiz aurkezpen bira prestatzen, eta, bueno, informazio guztia... Gipuzko aldea etorriko altzeate. Espero, hor dago muga ikusezin bat, baina, bueno, nik uste baietz. Seguro baietz. Hala ere gure Instagramen, zelakoren webunean hor iragarriko dugu bira. Bueno, eta, ez dakiz oze gehiago dakasun kontatzeko, oze txintxilikan utzi dezun, seguru zerbait utzi deula hortikan. Seguro baietz, ez dakit, proiektu gehiagotan nabil, badibidez Luis Vil zilene zuzendariarekin, dakala proiektu bat Luis Vil eta la Brigada Politiko-Sozial, bueno, hor ere banabil, berarekin antzestu izan dut, noizbait, laburmetrai bat grabatu nun berarekin, eta, bueno, pues... Bale, ustit hori nahiko dakazula, Bai? Zatikan pasatzen bazaigu, igual moztu ingo zaigu. Guain behitu, hartu hori horlaxe utzi. Bale, holantxe. Holantxe. Eta lagundu jazu honekin hola pare bat vuelta maten, makiltxuakin. Bale. Zino, be.
eta nio karamelizatzen nikoa, ikusiko zuen, haure bai, moitzen jun behar da, leku baten, eta azten danean urtutzen beste aldea. Zeratik, gehi egiten bada, gerola, gogorra gelditu berren, iten da erre, eta hori etzaigo komeni. Bale, ba. Oso, ni uste bat utziko etela horrela, ja platera eratzeko listo da gaula, eta platera mila jungo naiz. Bueno, mentare bai pikatu bihardet, menta botako jogor, pinatxon gainean, bai? Kusezu guain nola, ja, bigun jaudenen, ja, aztezea, eta guain karamelo ateatzen hasten da. Horire kontu zibili behar geha, karameloa pasatzen bazaigu, gozotikan, garratzea pasatzen geha, kontu zibili behar geha. Bueno, hori danakin bezala, zutan daun danakin, momentu batetik aurrea, ja, izorratzen hasten dira gauzak. Bueno, eta unmentzako gauzatxok ere bai egiten dituzu ez, da? Bai, bueno, hori lehen egiten nun gehiago. Paiaso ezale bai bilin nintzen, Mariski. Etxian dakazu umia eta jautzi ez umentzako laneten, no ze? Total nago eta lau ordu, pirritz bezala ja, taporrotz. Baina bai, egin izan dut paiaso papera edo, Mariski, puskita txurruski paiasoekin. Oin ja hori apur bat aparte utziot, ze, bueno, egia esan daukadanarekin, ez nazeltzen guztira. Baina asko gustatzen zait, bai. Eta zer gustatzen zaizu gehiena pailazo lanana? Egia esan, lan polita izan behar du, ez da? Baina oso zaila, Bai, oso zaila, ez pentsa, oso exigenteak dira umeak. Aspertzen bai, aspertzen dira, eta horiek ez du duten parrez badain behar, ez da? Orduan, bueno, zaila, baita ere, ez, batzuta esaten duzu, bitu, aspertzen ari dira, eta ari zara ikusten da, jarraitu egiten duzu. Baina beste batzuetan, ondo pasatzen dutenean, joli, gozada bada. Lortzea konexio hori umeekin oso zintzoa da, oso benetazkoa da. Hori, agian, nagusiekin ez da inbeste gertatzen, baina umeekin bai, orduan. Nagusikin ze gertatzen da ez dala gustatzen, ze gertatzen zare nagusiekin, A ber, batzutan jendea disimulatu egiten du, edo, bueno, arrauze egiten du, Hori notatu itea, ez da? Bai, igual, disimulatu bai, baina azkenean nabaritzen da, gusturatzen denean edo ez, bueno, ikusten da gehiago, baina disimulatu egiten dute gehiago, bai. Bale, hau, kanpora, egia zan krematxo hau, ze gauza ona, eo zertako balio igu honek. Egia zan, karamelo usai badaka, egundokua. Bale, eta ingo deuna da, a ber, nola prestatzen deun platertxo hau. A ber, egia zan, hori bai, jai txalingo dut, ditu? Bai, listo? Bai, listo da kabor. Eta ingo deuna da, a ber nola prestatzen deten hau. Igual honekin, helatxo bat bezala, keneltxo bat hola, eta hemen bastar batian. Bale, oso ondo. Gero ingo deuna da, a ber, ez daki pinatxua gainean jarri, oe bat bezalain. Bai, ni uste gainean jarriko izketela, inpolita daude. Bueno, eta Maria, guantxi eskuartian, zerrekin zabiltza eskuartian? Ez kontatu dana, proiektu berrien badakasuna, hola. Berriak ez aizkit kabitzen. Ez aizkizu kabitzen? Ez, momentuz diskoa antzeslana, eta, bueno, zelakoarekin egiten ditugu proiektu potoloak, hoiekin ja nahiko? Bai. Vale. Bueno, eta lehen osan dezu bezala, guantxi esateko, a ber, zure nahi bau ikusi antzeslana, nun topatu berdeu, nahi bau ikusi diska, noiz argitaratuko da, dana, pixkat guen labur bildu dana, bai, motxian. Azaroaren 3 diskoa Zeberion orkestuko, eta diskoa salgai jarriko, edo entzungai. Azaroan 26an antzeslana, musike barrin getxon. Eta gero proiektuei begira, bihar best, Euskaldunan, eta azaroak 3 Zeberion. Bakazu egin behar, onna. Bueno, bakizue, eta gero, ader, talde horietanak prestatzen dituzuna eta sormenan eta aitxiak dia, o jendiak aldu bere proiektu berkin jun, edo nola iten da hori dena? Zelako kulturideiak egin dinozu. Eramaten ditugu sortzaile ezberdinen lanak baita ere, gutxi batzuk, bueno, momentuz hasi berria garelako, eta, bueno, lan azlepa gaudelako. Baina bai, alda orkestu, alde gute idatzi, edo dana dalakoa, eta izan behitu nik hau baiten dut, eta guk saiatuko gara, hori argitaratzen, o aldan neurrin aurrera ateratzen, ez da? Bueno, hemen txedakao, betu, opila indeu, kokona, eundokua, ananakin, eta krema bat tofena, eta guantxe hemen geldituko gaur egun ikusi, eta gure gorputza goxatzen, ez da? Hori da. Mila esker etortze gatikan, eskerrik asko iten dezuen danagatikan, eta jarraitu hor borrokan, sormenak eta emakumia goraiteko. Ados? Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko zuri, eta aio lagunak, arte.